Kaixo lagunok, arratsaldeon, ongi etorri kasetaguneko saio berri batetara. Bueno, lehenik eta behin hemen bekaldean ikus dezakezu moduan Jurki Bilbao izena, eta gaur Telegrami buruz hitz egitera natorkizu. Baina, bueno, ohikoa denez dagoeneko eskertuko nizueke komentarioen atalean ongi ikusten eta ongi entzuten zaidala konfirmatzen badidazue, eskertuko nizueke. Eta, bueno, esaten nioan bezala, ongi etorri kasetaguneko saio berri batetara, gaurkoan Telegrami buruz arituko gara. Ziurrantzean batzuek honen inguruan hitz egiten entzun duzue, bai? Behar bada beste batzuek inoiz ere ez, baina bueno, Telegram ez da beste munduko edo zer, hor ikus dezakezuen titulan, azpikaldean ikus dezakezuen moduan, mezularitzarako aplikazio bat besterik ez da, ezta? Beraz, gaur egun guk normalean edo gehiengoak WhatsAppa erabiltzen dugu, WhatsAppa egunerokotasunean erabiltzen hasi gara eta ja ez zaigu arrotz egiten, behar bada Telegram hitzak arraro sonatzen du gure buruan, ez dugulako WhatsApp hitza bezain beste aldiz entzun, baina azken finean WhatsAppen alternatiba bat izango litzateke, ezta? Telegram hau WhatsAppa bezala, mezularitzarako gure mugikorren bidez kontaktuekin mezukatu ahal izateko edo mezukatza permititzen duen aplikazio bat izango litzateke. Ondoren aztertuko dugu pixka bat sakonago WhatsApparekin dituen desberdintasunak ikusi ahal izateko. Bai? Bueno, zuen buruari galdezkari bazai eta Telegrama zertarako behar duzun WhatsAppa erabiltzen bai duzu, jakin zuen ez dagoela desberdintasun nahiko dituela eta behar badalia noizbait erabiltza ondo etarriko zaizu, ezta? Adibidez, WhatsAppak failo egiten duenean, Telegrama baduzu hor mezu bitartez zuen kontaktuekin komunikatzeko alternatiba bat. Beraz, ez dago gaizki, erabiliez arren, zuen mugikorrean, lehen da bizi jakin dezuen zer dan, eta bigarren, zuen mugikorrean bertan gordeta edukitza, ez du inolako molestiarik sortzen, ezta? Hau esan da, sarrera txiki batekin hasiko naiz, esan dudan moduan, mezularitzarako aplikazio bat da, ezta? Eta esan dudan moduan WhatsAppen antzeko berehalako mezularitza zerbitzua du. Bai, mugikorrean Telegram izeneko aplikazio bat instalatu ezkero, sartzerakoan WhatsAppekin antzekotasun mordoa dituelakoa sortu zaitezkete. Kontaktuak dituzu, kontaktu bakoitzarekin txateatu dezakezu bai testu, bai emotikono, bai ahots eta bai bideo konferentzien bidez. Eta, taldeak sor ditzakezu eta, atal guzti honek WhatsApparekin oso nabarmen antzekoak dira, ezta? Horrez gain, 2 gigako fitxategiak bidali ditzakezu, bai? Bideo, argazki, soinu fitxategiak, maximo 2 gigako izan beharko lirateke, bai? 2 giga nahikotxo dira. Eta horrez gain, hemen dago berezitasun garrantzitsuenetarikoa izango litzateke pertsonalitzatzeko aukera asko dituela, adibidez, txatak personalizatu ditzakezu, zuen letra edo estiloa pertsonalizatu dezakezue, koloreak, eta gai desberdinekin, ezta? Eta horrez gain, botak edo robotak direlakoak ere erabili ditzakezu aplikazio honen barnean. Bi gauza hauek, WhatsAppak
alde horretatik fallo egiten du, edo, bueno, behintzat guk WhatsApparekin nahikoa dugu eta ez dugu behar beste gehiagoko funtzionalitaterik, baina, bueno, jakizuen zenbait kasutarako ere, bai, hauek ondo datorskigula, ezta? Berez, nik badina zuten moduen, WhatsAppa da gehien erabiltzen dudan herramienta, baina momentu puntual edo konkretu batzuetan Telegrama ondo etortzen zait, edukitza. Beraz, Telegrama WhatsAppen antzeko aplikazioa, konfigurazio eta pribatutasun aukera desberdinak eskaintzen dizkigu. Baita ezaugarri propio batzuk ere, hala nola botak, esan ditugun robotaiek. Segurtasun, pribatutasun aldetik, bai esaten dela Telegram pizkat seguruagoa dela, komila artean, gure artean bidaltzen ditugun mezuak nolabait kodifikatuta egoten hori baitira. Baina, bueno, nik uste dut WhatsAppak, Facebooken WhatsAppak, hau era paralelo batean hobetu duela bere herramientan ere bai. Eta, bueno, desberdintasun nagusiena bera da, ezta, WhatsAppa Facebook delako enpresa amerikar batena dela, eta bestalde batetik Telegram Errusiar anai bi den asmakizuna izan nahi dela, ezta. Berez, Errusiatik alde egin behar zuten, eta baina, bueno, hau beste historia bat izango litzateke. Hau, Telegramaren kontu hau, zuen interesakoa bada, lehenengo, zuen mugikorretan eduki dezazuen eta erabiltzen hasi ahal izateko, lehenengo egin behar duzuena, hau deskargatu eta instalatzea izango litzateke, ezta. Beraz, bueno, itxidazue, bueno, hor bertan ikusi dezakezun moduan, kasu honetan irudian Google Play Store delako Android gailuentzako storearen pantailazo bata, non bilatzailean goikaldean eskumatara ikus dezakezun lupan Telegram hitza idatzi da beraz, eta Google Play Store bilatu duen lehenengo aukera izango litzateke, ezta? Bertan instalatu pintzatu eta automatikaki deskarga eta instalatuko zitzaizueke. Hau arrotxe egiten bazaizue, egingo dudana da pantaila Googleekin partekatuko dut eta nik beronek sartuko naiz Play Storean, ezta? Beraz, oraintxe bertan Google-eko orrialde ikusten ari zarete, bilatzailean Google Play Store, horrela ditzen da Androiden denda, Google Play Store, edo hemen bederatzi puntutxo hauetan ere bai, pintzatuz, hemen izango duzu ikusgai Play Storearen aplikazioa, beren logoa eta Play hitza. Beraz, pintzatu eskero, Google Play Storera joango ginateke. Gogoratu, gune hau Android gailu bat duten mugikorria bentsat soilik balioko lukeela. Ondoren egingo dut iPhoneen kasu berezian, Apple Storera joan beharko ginateke, baina prozesu bera jarraituz. Berez, Android bat badut. Lehenengo egin behar dudana, nire mugikorrean Google Playera jo. Berez, nik Google Play ordenagailuan ere ikus dezaketela ikusten ari zareten, ezta? Eta behar bada, aplikazio berriak esploratzeko gomendagarriagoa izango litzateke. Eta informazio guzti handiago eta ikusgarriago eta dena hobeto ikusi baitezakezue, baina berez, leku hau Google Play Store, mugikorrentzako aplikazioak, pelikulak eta liburuak eta lortzeko gunea izango litzateke, batzuk ordaindu beharrekoak, beste batzuk doakoak. Beraz, Google Play Storeen lupatxoa bilatuko dugu eta berton Telegram aplikazioaren izena jarriko dugu, Telegram.
Gomendio bezala, ez dio sola ez badakizue idazten, bai? Txarto idatzi eskero, telegra, adibidez, telegram, adibidez, telegram izan beharrean. Pintsatzerakoan, berez ulertuko du, fallo bat izan dela eta benetan nahi duguna, ezta? Beraz, behin bilatzailean idatzi eskero, telegram, bertan aurkituko dugu lehenengo aukera izango da. Bai? Eta bertan pintsatu eskero, berez, historia honetan, honek duen formatuan ikus dezakezu aplikazio hau konkretuki dagokien informazioa. Bere logoa, urdin kolore hau, eta paperezko hegazkin bat izango balitz bezala. Bere izena, Telegram, nork garatu duen aplikazio hau, Telegram FZLLC, kasu honetan. Ondoren, zenbat erabiltzaile iritzia utzi duen, 8 milioi iritzi daude, eta, 8 milioi erabiltzailearen iritziarekin 4 izar eta erdien mantentzeak, zerbait esan nahi du. Ondoren, behekaldean irudiak ikusi dezakegu interfaza nolakoa den ikusi ahal izateko. Berago, testu formatuan, garatzaileak pixka bat laburbildu digu aplikazioak egiten dituen funtzionalitate guztiak, eta beran bentajak, eta behekaldean irakurri dezakegu erabiltzaileak dituzten iritziak. Kasu honetan, goiko partetik hasten da, eta 5 izartxoak dituenak erakutzen dizkigu, baina guzti hau filtratu genizake, leer todos los comentarios, todas las valoraciones, las más relevantes, por valoración, ez dakit, izartxo bat izan dutenak, txarrenak, pixka bat trasteatzeko interesgarria dirudit formatu hau, edo zer deskargatu baino arinago egin beharreko kontua. Behin, aplikazioa gure interesekoa baldin bada, instalar botoira joko dugu. Botoi berde hau, non doakoa dela ohartzen gara, zeinen horrela izango ez balitz, bere presioa bertan jarriko zuen. Instalar izan beharrean, aplikazioak izango lukeen presioa jarriko luke. Beraz, doakoa dela eta interesatzen zaigunez, berehala pintsatu eta automatikaki deskarga eta instalatuko zaigu. Berez, prozesu amaitzen duenean, automatikoki gure eskriptorioan aplikazioaren logoa eta bere izena behekaldean ageriko zaigu. Esan dudan moduan, kasu hau, Android gailuak mugikorrak dituzten jabeentzako izango litzateke. iPhone bat baldin badu, sistema operatiboa iOS delez, Androidaren desberdina, kasu honetan, edozein aplikazio deskargatu ahal izateko, Apple Storera joan beharko lirateke. Eta bertan iPhone batentzako aplikazio hau, Telegram aplikazio hau aurki genezake. Beraz, ikusten duzuen moduan, Apple sagartxoaren App Storean, aplikazioa tendan, sartu naiz, eta bertan, Androiden kasuan ikusi dugun logo bera, Telegram kasu honetan, Telegram Messenger izenekoa, enpresa berak sorturikoa, bere izartxoekin, eta, presioak gratis doakoa izango litzateke. Interfaza argazki berak dituela ikus dezakegu, aplikazio hau barrutik deskargatua izan gabe guk ideia bat egin daigun nolakoa den. Beherago, Androiden Google Play Storeen ikusitako testu formatuan informazio guztia, eta pixka bat erabiltzaileen balorazioa. Doakoa bada, deskargatu eta automatikoki deskarga eta instalatuko zaigu. Hau esan da, berriz ere itzuliko naiz
diapositibetara. Eta, instalazioaren atal hau, pixka bat hobeto ulertu izana espero dut. Erabili nahi baduzue, horrela da. Google Play Store edo Apple Storean sartu, lupatxoan Telegram idatzi, lehenengo aurkitzen duzuen aplikazioa izango da, eta instalatu botoiari pintxa bezainez laster, automatikoki bereganatuko duzu. WhatsApparekin duen desberdintasunen artean, hau nahiko garrantzitsua dirudit, bai? Eta da ez dela beharrezkoa gure telefono zenbakia ematea. Bai, berez, bi erabiltzailearen artean Telegram bidez mezukatu baldin nahi bada, ez da beharrezkoa beste erabiltzaileari zure telefono zenbakia ematea. Eta honek pribatuz dasun kutsu bat ere ematen du, ezta? Eta interfazean ikusten duzuen moduen Telegram aplikazioaren ajustetara bagoaz, bai? Bertan ikus dezakegu perfilak duen irudia, baina garrantzitsuena izango litzateke usuario edo erabiltzailearen izena, bai? Non? Bekaldean idazten dugun, eta hau da gainerako erabiltzaileei publiko egingo diegun gure zuzenbidea, nola baita esatea. Bai? Nombre de usuario, erabiltzaile izena. Behin sakatuta, ez dugu telefonoa edonorekin konpartitu behar, baizik eta erabiltzailearen izenarekin gainerako erabiltzaileak aurki ditzake. Lehen esan dugu, pizka bat gehiago WhatsApp baino pizka bat gehiago ere bai pertsonalizatu dezakegula. Bai? Eta hau ajusteatan, esan dugun ajusteatan sartuz, gaiak izeneko atalean sartzen baldin bagara, bai? Bertan ikus dezakegu nola testuen tamaina aldatu dezakegula, bai? Goia kaldean ikus dezakezuen barratxo honekin, eskuma edo eskerrera eginez, kaldean ikus dezakegun adibide modura dagoen testuan, handituz edo txikituz joango ginateke gure biztara pizka bat pertsonalizatu aldugularik. Bai? Bestalde, beste gauza bat bertan egin dezakeguna txataren fondoa kanbiatzea edo aldatzea izango litzateke. Bertan ikus dezakezu nola dauden zenbait gai, bai? Klasikoa, dia, oscuro, nocturno, zenbait gai daude, eta gai honetan, fondoaz gain, ohartzen bazarea kuadrotxoak ere bai, kolore desberdinak dituzte. Berez, bertan aukeratu dezakezue, zuen biztara, egokiena edo politena izango litzatekeena. Eta esquinas de mensaje. Zuen eskinatan, dagoen huekotxo handiago edo txikiagoa izan daiteke. Berez, ikusten duzun moduan, modu honetara, Telegrama, WhatsAppa baino pertsonalizazio aukera gehiago ematen dizkigu gure honerako. Eta nik uste dut, desberdintasun handiena, telefonoa eman behar ez izatea desberdintasun nahiko handia danarren funtzionalitate aldetik boten kontua izango litzateke, ezta? Hau, WhatsAppen impensablea den zerbaita, berez Telegramen posible da bot erako robotak erabiliar izatea, bintzat beren funtzionalitateak. Mezulatitza aplikazioen barruan exekutatzen diren aplikazioak dira botak. Norbaitek errobot bat programatu du mezularitza zerbitzu honen barruan erabilia izan ahal izateko. Ez da instalatu behar. Erabiltzeko dirudien baino errazagoak dira. Hauek instalatu beharrean eta kontrolak izan beharrean mezu eta komendoen bitartez kontrolatzen dira. Hitzekakoak, simboloren batekin, non orden bat ematen diozun, eta honek
erantzuna ematen dizu. Eta funtzionalitate desberdinak izan ditzake. Honekin zer esan nahi dut? Aztertu dezagun pare bat bot eta zer egiten duen bakoitzak. Zelan erabili ditzakegu botak? Botak lupan edo bilatzailean Telegramen barnean sartu bezain laster goikaldean dugun lupatxoan arroba eta botaren izena idazten badugu, mentzio bat egiten ari bagenio bezala, bertan agertu eta sakatuz erabiltzeko jarraibideak besterik ez genituzke bete behar. Beraz, adibide pare bat, hau nahiko interesgarria iruditzen zaidan bot bat izango litzateke, bere izena MyTrackingBot deitzen da. Berez, arroba ikusten duzun moduen ja jarrita dago, beraz, Telegramen sartu bezain laster lupatxoan arroba MyTrackingBot ezarri eskero, berehala eskumatara ikusten duzuen bota agertuko litzaiguke. Honek chat berri bat irekiko zigun, non dirudien norbaitekin hitz egiten, beste kontaktu normal batekin hitz egiten ari garela, baina benetan bot bat da. Eta bot honek zer egiten du? Burtsu bat izenak jada argitu digu zer egiten duen, MyTrackingBot. Bot bat, erro bat, nire trakeoa, gauzak, non dauden esaten dizkidan, edo didan bot bat izango litzateke. Beraz, nori etorriko lekioke ondo, interneten erosketa asko egiten dituen pertsona batentzako funtzionalitate nahiko interesgarria iruditzen zait. Garraio enpresa gehienekin bateragarria baita. Beraz, interneten bidez erosketa asko egiten badituzu, Telegrama baduzu eta MyTrackingBot hau aktibatu eskero, zure erosketa guztiak chat bakar batean ikusgai izango dituzu une oro, Beraz, nahiko interesgarria da, mugimendu bakoitzaren jakinarazpenak heltzeko modu eroso bat izango litzateke, eta jarraipen zenbakia besterik ez da behar, beraz, nahiko erraza da. Aklaratzen ez baldin bazarete, ikusten duzun moduan MyTrackingBot aktiba edo deitu eskero, txata irekitzean, zenbait aukera ematen dizkizuete, Bertan ikusten zakezue, menú de MyTrackingBot. Haz clic en los botones de este menú para conocer las opciones disponibles. Eta berez, hor daukazu hainbat atal, adibidez autodetectar tracking, pintsatuz, segurantzean kodea sartzeko eskatuko dizue. Trackings y compañías disponibles. Bertan ikusten zakezue, garraio enpresa guztiak kompatibilik direnak aplikazioenekin. Comandos disponibles, zer gauza eskatu ditzakezuen bot honi, preguntas frecuentes, kanal, grupo, chat bat eta, azpikaldean, posikuela, donarren botoia. Aplikazioa edo bot hau doakoa da, baina, uste baduzu garatzaileak lan hona egin duena, bertan donazio batekin ere apoia dezakezu. Berez, beste lan batzuk edo beste bot batzuk eta edo bot hau bera hobetzen joateko sustapena. Ez entratxarren bot bakar batean, beste bat alert bot izango litzateke. Izenak berak dioskun bezala, bot bat non kasu honetan alertak edo errekordatorioak ematen dizkio. Ikusten duzun moduan, bi bot, bi funtzionalitate desberdin. Kasu honetan, komandoen bidez alertak sortzen ditu, ikusten duzuen moduan, interfazan eskumako iruditzoan alert botaren txataren hasieran, barratxo bat eta alert, beraz, ulertzen du honekin alerta bat sortuko zuela eta bi minitu, kasu honetan.
Jakinazpen bidezko gogorazleak eta mezuak gehitzeko aukera. Orduan, nahiko erabilerraza, jakinda Telegrama duzuenok edo interesatzen duzuenok hau existitzen dela, probatzera gonbidatzen zaituztet, bai? Lupan, goiko bilatzailean @alertbot jarri eta chat bat irekiko duzuen, non ikusten duzuen ez badan zuen interesekoa, berehala chat hori eliminatu, borratu, eta hemen ez da ezer gertatu, ezta? Beraz, probatzea ondo dago, jakin ahal izateko ondo datorkigun edo ez. Beste funtzionalitate interesgarri bat, hurrengo izango litzateke, bai? Telegram berean gainerako bi botak atera ditugun bezala, lupan, @bote idatziz gero, bote honekin txateatzeko aukera izango dugu. Txat bat irekiko zaigu, non galderak, inkestak eta bozketak sortzen dituen. Bai? Konfiguratzeko oso erraza da, taldean erabiltzeko oso aproposa, adibidez, Telegramen kuadrillaren kuadrillarekin talde bat izan ezkero, eta oporretan nora nahi duzuen joan, adibidez bat jartzearren diskutitzen ari bazarete, galdetegi inkesta moduko honekin lana nahiko erraztu daiteke. Bai? Emaitzak berehala ematen ditu. Beraz, ikusten duzun moduan eskumadako interfazean, lehenengoko aukeran start edo hasteko funtzionalitatea ematen dio. Bertan, adibide modura ke kursos se imparten en kazeta gunea galdera jarri, eta alfabetización digital, cocina edo malabares aukerak jarri dira. Jentea aukera bat edo bestea apuntatzen doan einean, berehalako erantzuna jasotzen joango gara. Beraz, gauzaka aukeratzeko orduan, funtzionalitate taldeetan berez, funtzionalitate interesgarri bat izango litzateke. Bai? Eta bot pilo bat daude, bai? Ikusi ditugu hiru funtzionalitate dispartituenak, baina botatzeko ziurrantzean bot bat baino gehiago dago, alerten konturako ere bai, eta tracking kasuan ez dakit, baina milaka bot daude eta nola jakin dezaket zeintzuk dauden, zeintzuk existitzen diren, zein datorkidan hobeto edo zein ez, ezta? Horretarako, Storyboot delako webgune bat aurki dezakezu. Bertan, Telegram plataformarako ikusgai dauden bot guztiak ikus ditzakezu eta zuentzako interesgarriena aukeratu. Beraz, Storyboot botak aurkitzeko orrialde ofiziala, kategorien arabera ordenatuta daude eta iruditarako iragazkiak, jokoak eta milaka gauza aurki ditzakezu. Interesekoa bada, Storyboot bilatu eta esploratzera gonbidatzen zaituztet. Guzti hau, orain arte ikusi dugun moduan, mugikorrean erabili izateko aplikazio baten inguruan hitz egiten ari garela dirudi soilik, baina ez da horrela. WhatsApp web aukera dagoen moduan, Telegram web aukera ere badugu. Esan nahi dago, gure Telegram mugikorrean erabiltzen dugun Telegrama, internet bidez, webguneren bidez, ordenagailu batetik ere erabil dezakegula. Aplikazioko funtzionalitate berak ditu, bardin-bardina da, baina, behar bada, inkluso komodoago egin etxetik ordenagailuaren aurrean bagaude eta Telegramean sartuz, teklatu eta ratorria erabiliz, behar bada komodago egin zaigu. Gure ordenagailuan instalatzeko aukera du, webgunetik online edo gure ordenagailuan instalatu dezakegu, eta azkar eta eroso erabiltzeko kontua da, beraz, nahiko gomendagarria. Ordenagailu nahiago duzuenentzat. Eta laburbilduz, hainbeste ordu erdiko txapa honetan garrantzitsuena iruditzen zaitana, laburbildu dizuet azkenengo puntu honetan, alde batetik beste mezularitza aplikazio batzuetan, baino pertsonalizatuago pertsonalizazio aukera handiagoa dago,
aipatu dugu WhatsAppa, aipatu dugu Telegrama, baina, bueno, herrialdeen arabera, bakoitzak beren mezularitza sistemak erabiltzen ditu. Txinan, hauren WhatsApp propia dute, ezta? Weibo deituriko. Gure ordenagailuan instalatzeko aukera badago, beraz, WhatsAppa, Telegrama edo beste edozein mezularitza aplikazio gaur egun mugikorrez gain ordenagailu PC baten ere erabil dezakegu. Ez dago telefono zenbakia eman beharriko kontaktua sartzeko, pribatutasun aldetik oso ondo dago, bai? Norbaitekin Telegram bidez hitz egin nahi badut, ez dut zertan telefonoa ari eman behar. Erabiltzaileen izenarekin nahikoa da. Eta azkenik, tresna asko ditu, bai? Hitz egin ditugun boten kontua gogoratu, bot store Telegram plataformarako, bertan ikus ditzakezue, dauden milaka eta milaka aukerak. Bai? Eta hau izan da, ikusten dutan moduan, ez dago komentariorik, ez dago galderarik, nahiko argi gelditu da dena. Dena den, pare bat minututxo izten dizuet komentariorik edo zerbait gehigarririk itxi nahi baduzuen edo dudarik gelditu da. Eta bitartean, komentatzen dizuet, oraingo ostegunean, 10ean, arratsaldeko 7etan ere bai, saio hau erderaz errepikatuko dela. Descubre todas las posibilidades de Telegram, erderaz, ostegunean arratsaldeko 7etan. Hurrengo astean, 15ean, goizeko 12etan Google Lens gure kamerarekin bilatu. Eta ordu bera 12etan ostegunean, erderazko bertxiga Google Lens buscar con nuestra cámara. Eta amaitzeko hilearen azkenengo astean, 22an euskeraz arratsaldeko 7etan Family Link lagundu zure familiari ohitura digital osasungarriak sortzen buruz hitz egingo dugu. Eta 24an bere arratsaldean erderazko bertsioa Family Link ayuda a tu familia a crear hábitos digitales saludables. Hitzaldiak emango dira. Beraz, gogoratu eduki mota hau edo bereziki edukia gustatu bazaizue, bere kaldean me gusta delako ikonoari eman aldiozuela. Eduki mota hau gustoko baduzue, kanal honetara YouTubeko kasetaguneatik kanalera suskribatu zaitezketela, doakoa da, eta notifikazioen partean alarman klikatu ezkero, hurrengoko saio ez, notifikatuko zaituzte email baten bidez. Beraz, doakoa da, zaitezekoa bada, hor duzu aukera. Hau esan da, gogoratu ere bai, edozer gauzatarako gure webgunean sartu alzaretera, kasetagune.eus webgunean, bertan ditugun kurtso bai online eta bai presentzialak ikus ditzakezue. Eta azkenik gogoratu ere bai, edozein arazo informatikarekin zerikusia duen edozein arazo izan ezkero, zuen gertuen duzuen kasetagunera hurbildu zaitezkete. Hau esan da, eskerrak ematea horregoteagatik, egun bat gehiago, eta hurren arte.